Kaixo, Xabi Arresen naiz, txakurrazitzailea, eta ongi etorri eman nahi dizuet, heziketa jolasak saio berri batera. Heziketa jolasak, zer egiten dugu atal honetan? Jolasak nola egiten diren hasieratik bukaera arte. Bai? Orain arte ikusi dugun bezala, lurin edo esku magikoarena ikasi dugu, target edo urruneko aginduak nola egiten diren ikasi dugu, eta gaur ikusiko duguna da, horren helburua zein da. Bai? Niretzako txakurrak kalea ateatzen dugun bakoitzean, txakurrak pentsatu barren dauke zerbait egiten ari dela. Bai? Orduan, erakutsi behar dioguna da, estruktura bat eukitzen pase horri. Hau da, ondo portatu zaite, eta ondo portatzen baldin bazea, bukaeran jolasak edo premioak emango dizkizut. Hori da ikasi barrekoa. Orduan, gaurko saioan, egingo duguna da, txakur eredugarri programaren barruan baita dagoen, azterketa edo froga nola izango litzeken ikusi. Ariketa desberdin batzuk planteatuko ditugu, kalean gertatu daitezken situazio desberdinekin, eta hori bukatzen dugunean, jolas modua premiatuko dugu txakurra. Bueno, aber nola juten zaigun txakurrekin. Bueno, lehenengo ariketa, izango litzeke pertsona baten gana hurbildu, eta pertsona ezagutu, eta txakurrek etxerita mantendu behar dauke. Ezin du, pertsonaren gainera, salto egin, edo urduri jarri, edo atzean ezkutatu. Bai? Guazen probatzen. Txeri? Txeri? Oso ondo. A ver. Oso ondo. Venga, guazen. Bigarren ariketa, izango litzeke. Ez ezagun gana hurbildu, eta ez ezagunek baimena eskatuko digu, txakurrek naztandu dezaken, eta txakurrek azkenen ondo onartu barren dauke, ez ezagunen naztasun. Hau? Txeri? Txeri? Aurtu dezaket? Bai? Kaixo hau. Kaixo. Venga, guazen. Hirugarren ariketa. Honek simulatzen dena da, albaitero baten gana, baten garenean, txakurra ustea ez ezagun batek, ikutzen, belarriak begiratzen, hankazpiak eta hori dena. Orduan, hori egingo dugu. Bale honen gainera igo, eta ez ezagun batek, belarriak begiratzea, hankazpiak begiratzea, eta txakurrek lasai mantendu behar dauke. Venga, gau, igo. Venga, hurbildu. Oso, no? Hurrengo probaren bila. Bueno, hemen, azkenen, erakutsi barren dauna da, txakurre paseon ez dela astoratuta juten, ez digula asko tiratzen eta lasai mantentzen dela. Vale? Venga, guazen. Duguna da, simulatu, noa baitea sartu bar gehala, edo txakurrek egon barren dauke eserita edo etzanda, eta gure dei edo gu hurbiltzea itxoin barren dauke. Guazen probatzea. Hemen, esaten duten bezala askotan, nik ez ziet geldik erakusten txakurreri. Azkenen, agindu bat ematen balin badiozu, txakurrek errespetatu barren dauke agindu hori zu hurbildu arte. Hau ondo. Eta bain, deie praktikatuko dugu. Hau, eterri. Oso ondo! Vale, artista! Guazen hurrengo probaren bila.
Bueno, urrengo proba. Hau, txiri. Hemen, simulatuko duguna da, kalean edozein txakur alkartzen geranen, ze gertatzen dan. Eta txakur eredugarri programa denez, txakurrak lasai mantendu barren daukete, eta usaindu beraien arten, baino aztoratu gabe, bale? Bueno, guazen probatzera. Venga, guazen. Venga, guazen tula. A ver, txiri? Tula, hau, txiri? Hau, Aixo. Iepa. Bueno, mano aurrealdea. Nire. Negarte. Guazen. Bueno, eta orain, ezen paseotan gertatzen den bezala, txakurre ondo portatu balin bada, eta txintxo portatu balin bada, zer irabazi do? Ezik eta jolasetako ariketak. Gau, guazen! Venga, oso ondo portatu baizta! Venga, tira! Ole! Venga, barrut! Oso ondo! Vale! Venga, tira hemen! Eskubi! Ole! Espero dut, etxeko lanekin fin ibiliko zinatela. Ezker! Ole, tío! Oso ondo gau! A ver, pasa! Ole! Pasa! Ole! Vale! Bueno, hau izan da dena, espero dut gustatu izana, eta espero dut alkartzea, bai behasaindik, eta nahi dezuenen. Mila esker denoi, eta hurrengo arte. Agur.